hogei eta bar urte urratxa gehitzen bide egiten euskararen aurre. Hogeita bar eta gehiago dio ledoak, kantak ere ala dio, beste hainbeste egingo dituelakoan, zure zuztatu hogeita mar baino gehiago. Ez ez. Herri bat txikin batera jaiotzen ere gutxiko da bera. Hoi da, eta beranduago. Beranduxeago. Zuek egumetan errurratxera jutun zinatenean, errurratxek zamatu urte zituen. Ni ezakit, suposatzen dut bost urterekin hola... Ba, txiki da, ni beti danik izan da aurren txokoa eta gurasoak lan egiten dutenez, egun horretan. Azkenan ere ban behar dintuzten ere. Ez dakit, suposatzen dut lau urte, bost urte, lako zerbait. Eta gaur bideoklipa egiten. Bila. Nola jasotzen duten deia, zenek behitu zuzuten, nola hartu zenuten? Erri urratxeko lehendakariak deitu gintuen. Ea interesatua ginen gu jotzeko, ba, abestearen egiteko, eta nola ez, hori aipatu, eta guretzat, ba, ez da git, pasatzea hainbat talde ezagunen gibeletik, hogeita hamar urteren ospatzeko kantua egitea guretzat. Baten bat bildurtu ere bai, ekaso, ez? Edo zer, ardura handia da, zuentzat? Beldurra ez, baina gero segitzeko egiten zuenarekin, ne ustez naturala izan da ere, nolaz txiki da nilioten gira erri urratxera, baina erri urratx besta hori, baina ikastolan pasagirelako eta horren alde egiten delako besta hori, guretzat zinez garrantzitsua zen ere parte hartza. Beldurrik ez, eta azkenean musikan ari gira, hori maite dugulako, kultura, gure kultura partekatzen dugulako, eta eski naturalki eto gizago egitea. Baldurrik ez, baina bara, pixka bat, hola, eksitazioa... Kontentu, eh? Bai. Eta nondik aste zeate kanta egiten edo, zuen artean desadostasunak eta egon dira, edo... Horrengoan letrarekin hasi gira, eta nahi duen zerbait, hartu pixka bat gehiago zar beste estilo bat. Desberdin du. Erri da kantoren influenzia nondik heldu den horretan ez da dudarik. Ez da dudarik. Baina pixka bat hola gauza alai bat, baina pixka bat ezberdina egin nahi nuen. Eraz letra ukan da gero, hasi gira da pixka bat jokatzen irurogeita hamar, hamarka, irurogeita hamar, hamarka dako Jackson 5. Jackson 5-an abesti baten inguruko lan baten egiten.